Eguerdion Euskal Herria, ongietorri txoriene. Eguerdia da, eta babadak, zue, kozinatzen asko hasiko zarete, eta gu hemen ideiak ematen, zuei. Hori da? Ez dakit, osteguna dalako, pintxopotea, atzoko zure ogitxi gorkia ere ikusi nuen, da inbidia eman zidan, eta esan, nik horre ogitxi gorki bat ingo dut, hori bai, holan ikusita, ez dakit, paraski jale aldera, inaldu, baina gero gainean antxoatzu jarriko izkio. Eta ingo duguna da hori, alberginia, tomate, piper morroa eta antxoa ogitxi gorki bat. Oso, no? Nire biztezatu gauza hauek, paraski hauek, labean erreta doa zenean. Eta ero berdizai, platerean, ogi gainean, eta ogi honik ero baratxuria igursten diozunean da. Zerbait, esan eta emozionatzen nahi nahiz. Goxo-goxua. Bai, ikusgarria, ez dakit, Patri, itzigabe geratu nahiz. Botazuk zerbait zer zain ingo duzun da, zeni itzigabe geratu nahiz. Basuk, ez dakit, Katalunia aldera jodozun eskali bada antzeko batekin? Kabiarra ingo izut. Kabiarra? Gaur kabiarra. Jo, mutil. Luxusko errezeta? Iaz kabiarra egarren izun da, aurten alberginia kabiarra. Antzekoa da, presio merkexiagoa. Bai, vegetala hau. Vegetal bertxioa. Nik ekarri hotzut, disko errezeta bat. Akatxu anon de player? Disko errezeta bat, New Year'seko tipikoa, patata frigituak disko erara. Gero ikusiko ditugu, ze oso errezak dira egiten, baina, pintxopotea hau, ondo dator, egia da. Berez, zein izango da lan zu jarraituko duzun errezeta? Nik jakingoa nuke, hau lan hien izan moztuko eta John Travolta bezala tupea ondo jarri eta errezeta horrela salduko duzu. Alberginia garbitu, aluminio paperean bildu, labeko erretillo batean jarri eta 200 gradutara 45 minutuz erretzen jarriko ditu. Beste erretillo batean piper morroa jarriko ditugu eta hauek ordu erdiz erreko ditugu 10 minuturo buelta emanez. Bien bitartean, kipula eta baratxuria txikitu eta erregosten jarri. Tomatea galdarrezatu, zuritu, hasia kendu, zati txikita moztu eta kipularekin bat erregosten jarri. Atara piper morroak zuritu, ataletan moztu eta gopor batean jarriko ditu gatzarekin da oliba olio txorrota batekin. Alberginia gatera, erditik moztu, aragi atera, txikitu eta bere sartaginera gehituko dugu. Gero, azukrea, ospina eta aneta gehitu eta erregosten utziko ditu. Ogia txigortu, baratxuria igurtzin nahi izan ezkero, gainean lortutako krema hau jarri, gero piper morroak, antxoak eta oliba olio txorrota batekin zerbizatu. Beraz, zandakoa, alberginiak hemen dauzkau, labea 200 gradutara garbituko ditut, eta gero aluminio paperean bildu eta erretzera. Eta honi deitzen zaio, alberginia labean erretata erratatzen den aragiari, kabiarra. Alberginia kabiarra. Oso positibo pentsaten gat, deitzen zaio. Deitzen zaio. Bai, guk ez dugu ez asmatu. Horrela deitzen zaio, teknikoki horrela da, eta horrela deitzen baiete gu eskara etorriko hemen gauzak aldatzera hemen, gadako superguai. Bakitu ze pasagaten, uda honetan, landatu ditxua da alberginiak baratzean, eta batien agertu jatolako gauzatxo batzuk emanen bezalakoak marroiak eta txurixak. Patatak inguruen dozkazu? Nik uste bizilagunen batek jarri daula ondo ez, nik behintzat ez, hortutxua txikixa da, baina patata somorroa. Patata somorroa, patata kokoa, zenbat adizentzun dugun, patatan onduan alberginiak jarritxa, somorro festa agertzen dela hor, eta badala, bixak ataratzen dira kaltetuta. Esaten dabe, patatak salbatzen diela, baina benetan somorroak kalte itxotza, bixei bat patata eta bai alberginiei, eta noixien behin edo tomatiei be eragin itzen. Baina soltza itxuste, ostuak, fruta, zurtoina dana. Gure txien egin alberginiak osaba jarri izan ditu inoiz, baina ama behin jarri zituen da eta listo. Hemen, Juan Saludan txorienen auki zituen bai. Baina ez dituen, bai, takit, oitxura kontua da. Ez dago oitxurek ez, gure txien ez da izan. Bai. 200 gradu, esan dakoa, 45 minutu, 180 gradu ordu bete, bestela labera honek. Orain, piper morroak, berdina, beste erretillo batean jarriko, bi alturatan daukat, gaineko alturan, jarriko ditut, piper morroak, baita ditut, ondo erretzia, eta hauek, gero, esan dakoa, 10 minuturo, buelta emango diet. Hauei, olio txorrota bat, eta labera baita.
Oso ondo. Bai, Jakoba Errekondori lapurtu dotzagu hitz batzuk, eta berak esaten dau, patata somorrua bere borua egoera txarrenetara egokitzeko gaidan intsektu xelebria eta egoskorra, batez be. Oso zaila omen da. Bai, oso zaila omen da. Badauzela olako insektizida natural batzuk, baina, bueno, omen da oso zaila guztiz hori, kentzeko. Hau gertzen da, lehengo aldiz, 1824 urtean, Amerikar Estatu Batuetako Coloradon eta Mexikon. Bai. Bueno, ziur, aurru arte bai, existitzen zala, baina igual inobezek etzauka nolan dokumentatuta. Eta 19. mendia bukatu baino lehen, agertzen da lehengo aldiz Europan. Lehenengo mundu gerran sartzen da Alemanian, eta lehengo aldiz sartzen danean Europan, lortzen daue guztiz kentzia. Somor hori, asko be ez zabaltzea. Baina gero, bigarren aldiz, agertzen da Bordelen olako base militar estatu batuetako baten. Handik ekarrita berriro. Handik ekarrita berriro. Eta hor baia, bigarren mundu gerra hasi zanean, da hortik hasitza, ja, guzti zabaldu da. Mundu guztira. Bai, guzti zabaldu da, bueno, Europan, gero Europa osora, gero mundutik zier, baina dau zurrumurru bat, nun esaten dabe, estatu batu horrek zabaldu zabiela hemendik hegazkinetan. Osa, nahitza izan zala. Naita? Nahitza izan zala, da hegazkinetan zabaldu. Hori zurrumurru bada. Ez dakit egisa edo izango zen, baina egisa da, askar ugaltzen dala. Bai, eta oso zaila, kontua da, nik hemen ez dauka etzairik, ez dauka beste txoriek ez dute jaten, ero ez dauka areri horik, eta antza pozoietara eta baita oso gogorra dala, oso zaila dala kentzen, eta jentean ikentzun dut hori banan ibiltzen dala garbitzen. Banan garbitzen, eta joan da, banan hartu, gero hori, ura eta xaboia, eta garbitzen hori, banan. Orduan, bueno, ukitzen baituzu patata bilandara da alberginian bat, ondo, baina ukitzen mozu hortua hundixa, imaginau. Bai. Ez da gauza latza da. Aha. Bai. Eta, bueno, nik uste dut alberginia gainera, naiz eta zuk hortuan ez jarri, eta jendiak igual Euskal Herrian ez daukan oitxurarik, egia da, dala barazki bat asko erabiltzen duguna, eta modatik holan ez dala pasatzen, ez? Egia da pia... Beti ezagutu ditu, frutanetan da hori beti ezagutu izan ditu. Eta pia gauza aldiela egin, ez? Alditzu zuin nolako gixauetan, jendiak piztuei botatzen dutza, betiak edo zenekin, egaluziakin, aragixeatuakin, gero internazionalki holan, egin daike musaka, egin babaganuxa, hau kabiarra, eskali bada, bebai, txokolate bizkotxoa eta dana. Alberginia patea, gero alberginia... Txokolate bizkotxoa alberginiakin, ostra, hori ez dute, behitu, sartu berriz behiratzera berbada. Jaione marizkurrena, gure, gidoilari maiteak, albergini da, txokolate bizkotxoa esaten dau, da nik jaionek esaten dauna, mesetara. Frogatu behar dut, aurkitu behar dut, zerbait egongo da, eta... Hemendik esaten da, zen necesidade, behitu zerako urpegixak. Oso ondo, txekoen dako nahi nuen esan, lasai ales. Mosuek, inkesta, albergin eta txokolate bizkotxoa bai, edo albergin eta txokolate bizkotxoa ez. Txoriene abildua itv.eus. Biteli, aurreneko aldia nik entzun nuenean, txokolate musa, aguakatearekin iteana esan nuen, baina mono, ze behar dago hori egiteko. Eta gero egia da, behin baino gehiagotan indut, eta oso goxoa eratzen da. Eta testura krematxu hori ematen dion aguakateak ikusgarria da, eta zaporean ia ez da nabaritzen. Txokolateak, onartu behar du, zapore potentea dukala. Txokolatea bauka, zaporea, eta... Baina, honek emate batza testuria da, niri gustatzen jatea, aguakate eta txokolate hau musa. Oso goxoa da. Nik proba izadotenian, ona. Bai. Bueno, albergineana ikusiko. Labean erretzen, zandakoa. Kipula erregosten jarriko dut, eta piperrai, buelta erdi emango dio, laurdentxo bat, olan, txak, erretzen jukuteko alde guztietatik. Eta hemen, sartagin bat, olio txorrota hon batekin, berotzen jarri, eta baratxuriak, 6 baratxuria tal, eta kipula, 2 kipula barrura. Hauek, erregosten jarriko ditugu, eta bizango da. Geringo du, kipula ez bagenuk erabiliko ero, tomate konkase bat ingo du. Lehen, alberginia kabiarra, tomate konkasea zer da? Hemen ja, dagoeneko 3 tomate zurituta dauzkat, egun hauetan ibili gara galdarreztatzen, baina legunean lagun batek jarri nituenean dena galdarreztatuta, nola egiten da hori? Bueno, bat zurituko dizuet, ikusteko, zepeti jente berria badaki daukagu laurra aurrean, orduan, betiko ikusentzule badakizue zer dan galdarreztatzea, baina beste batzuek agian ez, orduan bat ingo dizuet. Oso ondo. Bikain, aipatu ditugu errezeta pila bat alberginiakin, baina bakitzu zetako erabiltzen zan?
Aho higienerako. Hoitxe oso modan jarri zien bebai garai baten, Asian eta bebai, ikatzakin jako agingarbitzaile pastak. Eta niri, ez dakit, aldrebesa pentsatzen gaten, zehose beltza holan, ahora sartzea da, espumia be baltza ataratzen zen, ez dakit, arra horitzen zen, baina, bueno, esaten zen ona zala. Bueno, ondo garbitzen bazituen, eta, a ber, hortzak txuri ero beltz geratzen ziren gero. Bueno, honek txuri. Baina, hau, densi japoniar honek gaina gatza dara, gu oso itxuta gauz, aginak garbitzerakoan, pastia normalian, bueno, aputxo bat, mendasko saporia, badauz marrubizkoak, badauz batzuk azukre pila batera maten da bienak. Ostras, alberginea eta gatza hor... Nik gure txikiarekin, lurrekin, karo, erosi behar izan nuen, beste bat, erabiltzen duen, marrubi zapore duna. Eta marrubi zapore duna, ez que jan iken, zaben? Baina jan da, lur hori ez jan. Eta, txupau eta, agua, gero, ura botate zure botateko, ura garbia teatzen zan da, lur. Nik, suposatzen dut hori, egiten dituztenak, holako, hortzetako pastak eta badakitela, ume batek baino gehiago hori jaten dutela. Hori bakitu zein zan. Eta tosiko ez da, izango, gure abintzat, pillo bat jantu. Hori zan, kokodrilo bat agertzen zana. Pues taki, pila bat de marrubi dunak. Niri hori txikitan pila gustatzen gaten bai. Pila bat de marrubi dunak, eta hartu behar izan nuen, bat, benta duna berak ez da, eta honen pikau iten hau, guanta, hori zikeren ez tozu jaten. Bestia gazta hoin ja. Ja ez da bezaltzen dendan. Ez da behiten bestea, ja bukatu dia, marrubi gabe geratu gara, fuera. Bueno, agin garbitzaien ostian kosmetikara goiaz, eta alberginia bebai kosmetikan erabiltzen da. Zu aukitzen bazu, aknea, ximurrak, holan aurpegiko testura, markak eta zuluak, orbanak, danak, bueno, omen dago erremedio natural bat bai, jendeak itxen dagoena da, albergineak zuken josu moduan erre. Bai, tomatea ibuelta, piperra ibuelta, hori esan duzu. Bitxartean nik ondakotzut maskarian errezeta. Eta da, alberginean, ara gisa, atara, behin erreta dauzela, hori jogurraken eta olixaputxo batekin nahasi, horrek ematen da olako albergini pate bat, ez, hori aurpegi izan jartzen dozu, eta 20 minututara kendu urakin, da gero, normal garbitxu ja saboi batekin. Luzokerrak ez die jarri behar holan pegota, holan plok, plok, plok. Aukeria bada. Horrek bebai hobetzen du. Horrek geixa hobetzen da. Bai, eta ero jogurra bebai eman, holan pixka bat, eta bueno, kentzen duzu hori, eta 10 urte gaztetuta gutxien ez, Ez baina, bueno, esaten da, egia da, euskala antioksidatzaileak, eta horrek nolabait, zure aurpegixan, eragina daukala. Nien hasi izango probauko dagoena, zigor zua animatzen zara? Bai ez, ez daukat ximurrik, ez daukat aknerik, eta ez daukat ez. Zu gazte zauz. Tomateak aldarrestatzeko, kendu dio zurtoina, gurutze bat egiten dio batzekaldean holan, ez hartu gabe labana gehiegi, pixka bat, azala bakarrik, zua bizi irakiten, eta hemen, beste, gopor bat, izoz batzuekin. 10-15 segundo asko jota, eta tak, honekin zer lortzen dugu? Azala askatzea, eta honek balio du tomatearekin, edo zagar batekin egiten baduzu ere, gero errez zuritzen da. Zertako sartzen dugu horri izotzetan? Egosketa mozteko, eta gaina kontraste horrek egiten duena da, gero errez zuritu aldizatea. Hau, utziko dugu ostutzen, da bien bitartean, moztu ingo itutabek ataletan, eta gero hasiak kendu ingo izkiot. Ez ditu behar hasiak. Tomate konkase erara egiteko, behar duguna da bakarrik tomatearen aragia, Oso ondo. Bueno, maskarillak, zigorreketanik ez dituko probauko, beraz zuek etxetik probatzen dozue, kontauko eskozue, baina jarraitxuz hau higienean holan gaiakin eta, zuze zara zigor, altzatzen zarena, eta holan segitxuan garbitza dituzu aginak, da gero gozaldu edo gozaldu ostien, edo bisak. Ni gozaldu ostien, beti. Bai ez? Bai, eta gure txian, guk beti janda, hartu eta kafesnia sartuko duzu, horrekin menda zaporearekin gozalduko duzu. Edo marrubi zaporearekin. Edo marrubi zaporearekin, ez mesedez. Bai, da, beti ikusi txugula olako, serie amerikarretan, pelikuletan, jaikita segitxuan, etxen dagoela. Da gero gozaltzera joan, da hori, zuri arrarua pentsatan gatzu, da aldrebesaz, esaten dozu, bueno, horrek ze zentzu dauka, ez? Antza, hori da osasuntxuena. Ze, egunian zier, listua botatzen duzu, liseriketa bat dau, eta orduan zuk generatzen dituzun toksinak eta somorrotxo horrek,
garbitzen soiaz, lizeriketakin. Eta listuarekin nintzen da. Listuakin, gutxinaka. Baina, gabien, zuk, basatu duzu, 8, 10, 6, 4, loitzen duzun orduen arabera, haua, itxitxa edo, haua zabalik, baina, prozesu hori egin bare. Eta listua gelditu iten da. Listua gelditu iten da. Orduan... Ai, entzun. Maialen, entzun dozu? Sofan dauden arek, holan, baban horrek, horbalak ez dien iriak. Lo nahuenean, ez da listurik erortzen hor. Ez zuriak di, bai. Ni pasadozti bidixuak eta, bai. Ezin da, baina esan duzu lo dagoenean hori adurra ez dala erortzen esan duzuzuk? Nik ez dut hori esan. Bueno, hori iruditu zait esan duzula. Nik hori kontatuko jo, temazte. Zuk kontatu zure bertsioa, baina hori beste gai bat da. Eta bai, gauean, itxen duguna da, altzatzen zarenean, da segitxuan, zehose, edaten dozunean, horrek toksina danak gabian inditzuzunak, urdai eretara pasatzen dituzu zuzenean. Orduan, Naira Gomez erizainak aldarrikatzen dau, altzau baino lehen, mingaina be garbitzia, ze oso garrantzitsua da, agina garbitzia, eta ostien ja gozaltzea. Eta gero berriro. Berriz be. Nola da... Erizainan izena? Bai. Naira. Naira nik uste da gola, olako pasta dentifriko baten soldatapean da ere izan dute, bi aldiz garbitzeko jendeak. Ez baina, berak esaten da... Zentzua badauka, Berak esaten duena, zentzua badauka egia esan. Baina nik egin bat, traba ikuste dut, ez dakit, ezin da garbitu bakarrik eskuiarekin, erabili gabe dentifrikoa. Batzuk esaten daue, nahikua dela be, urakin, ez dakit, gargara batzuk eitxia, da botatia, eta, holan, edan baino lehen. Ez que nik kafezina hartzia, holan, horren saporiakin, aldrebes etxena, eta batzutan gainera, egisa da, zu altzatzen zarela, ez dakit pasatzen gatzun, igual, ze afaldu dozun arabera, igual goxeko iruretan, kristoneko egarrixakin. Bai. Eta hor ja, ez daukatzu, oso hor los haus. Eta orduan ura edatera zoi ez dezala, ziber, ura botaten gero, edaten gero, agina garritzen, ez? Da holakotan, horrek be, arazuak ekarri leike epeluzera, ze zuk, ez baitzuzu agina garbitzen goixien lehengo orduan nola itxen duzun lehengo gauza espada hori izeten, gero horrek ekarri leike, pustia, urdaieko arazuak, eta, holakoak. Arazo digestiboak eta ekarri leike, beraz. Hori bakoitza, bere oitxurak nahi baditxu aldatu, bere medikuakin berbain, erizainekin. Hori da, ipatu dugu hemen, baina hoberena da jutea zuen normalen jute zaeten hortz klinikara, eta behitu hau entzun dugu telebistan esan dutela. Zentzuri badauka, ez dauka, eta gero guri datzi, txoriene abildu eitb.eus, eta kontatu dugu zuen, mesedez, zuen, maira ero hau ondo zi joan, ero... Alatabe, hortz klinikatan eta beti esaten dabe, aginak gaski garbitza ditugula. Denbora gutxiz, pasabezarala, bentsat, 5 minutu agin bakotzeko, hor 20 segundu, ez da gizeta nik, aitortu biot, nik betxartu itxotela, askotan be, prixakata, listo. Hor, denbora pasabidela. Eta nire lagun batek beste truko badauka, zigor? Ipurdixa tente mantentzeko. Berak, zuk esatu zu, aginak zegala zenbagat aldiz garbitza itxuzu, iru ez, gozaldu, bazkaldu eta afaldu ez dien. Berak itxen dagoena da, 2 minutu egon bidala, 3 minutu, hortz klinikak esaten dena jarraitzen dau, eta sentadia isometrikoa nola. Egunero, eta esaten dago behitxu, jazta, sentadia asko itxe eta aginak garbi eta ipurdia tente. Bueno, nik berdina inaldut, ni zukaldean, eske bere janeko txikia naiz, holan, ez nauzu, ekusten nauzu oraindik. Karo, egon naiz denbora guztian horrela, eta honekin nire ipurdia, hori bai, ia nauzu ikusiko baina, eukingo dut ipurdi bat, egotzeko modukoa. Aneta be, oin erabili bezuna, erabiltzen da, hortzak garbitzeko. Gaur, ematen dago, gaurko programa dela hortz garbitzaile baten, ez dakit, promozioa edo, publizitatea. Ez. Guk promozioa bideli urzanteri iten dio, bertako oliba olio extra virginari, kupaz zoragarria. Eta jende ez dut, zer da kupasa? Kupasa da oliba ezberdinak erabiliz egiten den nasketa, eta hortarako erabiltzen dituzte napar olibak. 0 kilometroko
oliba olio extra virgina. Mediterraneor dieta jarraitzeko zer behar da? Oliba olio on bat. Guk hori hemen bertan daukagu, etxian bertan daukagu, bertako nekazariei laguntzeko modurik hoberena, ze azkenean guk hemen erosten dugunean hau, hemen etxean usten dugu dirua, ez dugu kanpora bidaltzen. Eta gainera gordinean, kozinatzeko berdin da, zapore ezin hobea, eta guk hau erabiltzen dugu. Eta honek eskatzen dit, behar du txorrota bat, beraz, hau botako dut. Urzanteren oliba olio extra virgina. Ona. Aneta esaten zenuen, ez? Bai. Bueno, aneta chips batzuko bai holan, oliba, olio, on batekin, onna geratuko zen. Bueno, bai, aneta erabilizun hontan, bitxikeri batzuk, anetakin. Bai. Bilo gaur, freskoa nahi nuen da lehorra lortu dut. Freskoa erabiltzen mazue, biko iarakada izango ziren, freskoarenak, eta lehorrarekin bat. Bagizue, lehorra potentzi gehiago, potentzia, hor asko dagoelako horregatik. Batekin hasi eta gero gehiago nahi bauzue, bota aurren. Hori da. Bai, horrekatzen joan, azkenean zuen guztuen arabera, aputxoa bota, eta gero gehiago gehitxureik, asko botatzen bozu, kendu saia bada. Laberano. Buelta ematen, piper morroa. Nik baratzean esadotzuet, alberginiak jarri ditxu dela, aneta ez dut dauki, ortua txikisa daukat, baina aneta jartzen bozuek kontuz, zorrek altuak itxen die. Zuta ni baino altua. Ez da saia. Ez da komparazio egiten dugu. Urko baino altua. 2 metrokoak esan leike. Jaione dauka bat baratzean metro terdikoak. Hor begu, hori biliko ginen. Esan zidan gaina. Kosta zitzen anateatzia. Horrek auki dauen sustraiak. Ondo hartuta da, lurrian, ondo lotuta. Erdiaruan, erabiltzen ziren atian, eskegita, espiritu txarrei eta usatzeko. Beitu. Horako erramutxo bat bezala. Eta greziar mitologian, erabiltzen zauen, jankoi sua lapurtzeko eta gizakiei emoteko. Horan simbolo... Bai, hor, anetari eraman zuten, aneta alako txorta bat, hortik zu hartu eta... Hori da. Gizaki ekarri zeten. Bai, eta antza, nik enagixen, aneta da perrexilan familikoa eta azena dixona, bai. Urrutiko lehenguzuak izango dira, ez? Urrutiko lehenguzuak, herriko lehenguzu laugarrena, baina bada, urrunera behitxutan. Bito hemen, justu duzu zerrez zuritzen da noin, hartu, eta aragia ez diogu ezer eramaten, da badao jendeari, nik udan ere, batzutan, gure itxako itxura zeukante gustaten zitzaio zuritzea, nik osoriek egiten ditut, zuritu gabe. Baina zuritutan izan ezkero, egiten duzu hau, galdarreztatu, ez da kozinatzen bat ere, eta ero, ze batzuk zuritzen dituztenean, nireko herriak bateko itxura dauka, Igor, no esaten da bizenik, ez gureko herrian, Igor bakarra dago, tomate erdia eramaten duela, zuritzen duen bakoitzan. Hemen ikustu duzu, bakarrik, azalak endu dio. Aputxo bat. Eta gero hori gainera, asitxak erabilileike olako... Asi hauek, hemen, ustakit ingen duen, hartzen duzue, hori gero jartzen duzue trapu batian, ura ateratzen, da ero gelatina bat indezakezu, eta da, tomatea, baina tomatearen euneko zaporia ikusgarria hemendik ateratzen den ura. Ez bota. Ogitxi gorgi baten gainean oliba olio apurtxo batekin gozaltzeko. Perfecto. Aneta, frantziarrek hainbeste maite dauen, nun euren pastiz likore maitean sartzen da bien. Anisa, badauka horren usaila baita, Beste belar usaintxuen artean, badauka holan zapore anisatua. Aneta, freskuan, erabiltzen da horretarako, badauka zapori hori hemen kozinatzen dugunean. Ez anetan ostua, baizik eta erderaz inokua dana. Hori da. Gero, italiarrek deitzen dutzie Finocchio. Finocchio. Horrai ez, anetari. Eta badaukie beste hitz bat, deitzen dela, infinocchiare. Eta horrek nahi dago esan, engainatu. Eta nondik dator hori? Antza lehen, aneta eskaintzen zan, olasko, belar usaintxu bezala pikoteo gisa, oskotxo batzuk, ardua baino lehen hau. Orduan, horrek itxen zaben, zure hau zapaiak eta gozo bihurtzia, da gero ardua eraten zinunean, ardua zan onaua. Bakitzu hori, ardua eta gastan kontu bakin. Mantxan egiten duten hori, gazta ataratzen zieten aurrena, ondua,
Eta gero, claro, ardua, ospina eman ezkero berdin. Horea. Hau ban, ba, Italian anetakin itzen zaben. Bai, eta orduan oinarte geratu da, ba hori engainatu hitza italierez infiniocare deitzen dela, eta hori anetatik datorren hitz bat. Nik aukeran nahi hau dut engainatzen banaute gaztarekin, Ze holan aneta, holan jatea. Ja, holan ostotxo batzuk, nik gazta urdin bat nahi xadot. Gaina, ja, hori jakinda, etortzen bazaizu, ja, jun upategire batera ardo eraten eta erosten, eta ja, aneta atatzen dizut eta. Gaina, norek esategu baiet, gazta batei... Gazta bati, gaina arduarekin... Gazta bat ondo sartzen da, baina, osto berde batzuk. Hor dauz, da, baina, erromatarren ustetan, horrek, eitzen zaben ondo, biztai, anetak, orduan erabiltzen zaben, asenarioa bezala guk uste dugula, naiz eta faltsua izan, baina begiztarako nadala, eurak anetakin pentsatzen zabien. Eta orduan, erabiltzen zen, erremedio gisa edo. Oso ondo. Azkenengoa. Beka, bota. Garai bateko emakumiek umia aukitzen zabenean, da gero esnia ematen zanean, bularretik, aneta hartzen zabien, esaten zan, produkziorako, esne gehiago aukitzeko, aneta hartu bizala. Eta orduan, garagardoa entzun dut beti. Garagardoa? Bai, garagardoa, gaur egun alkoholik gabea dago, baina nire ize bai eta entzun diet, lehen garagardo ematezala, eta garagardo eraten zuten esne gehi emateko, baina garagardo alkoholarekin, gaur egun alkohol gabekoa dago. Eta gero, hori, esne, umia imotatzen zut, umia lo seko, zelako ondo itxen da benlo. Gu garai batekoan, non txupetea bustitzen zituzten patxarrean, da, pop hauan eman. Garai hortakoa gara, orduan, ni ez, pentsa, nik hori entzun dut, nik ez da indiaten niri, baina entzun dut. Lagunok, tomate hau, erregosten, alberginia barruan dauzkat, ateratzeakekoan esan dakoa, erditi moztu, aragi atarrako digu, eta txikitu. Hori ere ona. Eta piper morroeak atartzen ditugunean, ingo dituguna da, aluminio paperarekin bildu, eta horreki zerdia botaraziko die, zurituko ditugu, eta tal eta moztu. Baina, ointxe gatoz. Bueltan gara, aurreatu ditu gauza batzuk, piper morroak zuritu ditut, eta ja tal eta moztu ditut, eta hiru alberginia zuritu eta txikituta horra bota ditut. Hau pigun geratzen da, errata, eta hau izango zen, Patri, kabiarra, nik? Kabiarra honi deitzearena... Zuk esaten bozu kabiarra dara, nik? Ez, holan deitzen zaio, Ez dut eztabaidatuko, Alberginia kabiarra holan deitzen zaio honi, eta azkenean da, hartu, hau, zati txikitan moztu, eta kolore iluna, kabiarrana, ez dauka, testura bada oso krematxua. Benetan zoragarri geratzen dela, eta hau, lehen aipatuzu Kataluniako sukaldaritzara juten bagara, bertako eskali bada, ez? Hori da. Hori zaten da azkenean, bakizu eskali bada dela, kipula, piperrak, gero alberginiak, baratxuria beha egiten dute, eta erreiten dituzte labean, eta gero lan atalak ataratzen dituzte. Ogi txigorki gainean. Erresta bat ustot, txorienen aipatu izan dutela, baina ekarri, ikusi biko nagoen horre gure hemeroteka maitean, Murtziako udako odolostea. Udan odolosterik ez da benezitzen, eitzen daue olako odoloste nahazki bada, baina alberginiakin eta pinaziekin. Hori ez tozu ekarri. Kabiarra eta odolostea. Baina bien osagai nagusia, alberginia. Nik ez. Eta indu dana da hemen, ikusten duzue, behin egin genuen hemen, ez da zer egin genuen, hau, jainba jatetxetan daukate, piper morroak erreta gero, hor erretioan geratzen den ura, hemen daukagu eta ero hasiek eta botatzen dutena. Horre dauka, piper morroan zapore ikusgarria, lehen egon gara hitzeiten honena, tomatearen urana. Hori egiten dute gero olako loditzaile batekin loditu, eta arrautza, patata pure bat. Gero arrautza temperatura baixuan, eta ur hori gainetik, eta ala jatea arrautzak patata eta piperrekin moduan. Beitu, trukua apuntatzen dago, ona. Gatza pixka bat hemen, azukre pixka bat ere hemen, eta hori nazi, olio txorrota batekin, eta hori gero gainean jongo dana. Honi falta zeio botatzea, aneta, esan dakoak, koiaraka da, txiki bat, gutxi gora era, azukre pixka bat, tomateak eta dauzkagula, eta orduan, bakizu, azido puntua geisteko, eta ospin txorrota bat, horrekin godiona, zaporiak altzatu.
honi irekinaldi bat, eta labean dauzkadan ogitxi gorkiekin, hau jungo da, ogitxi gorkien gainean. Oselako ona. Hau, hotza jana duzue, beroa jana duzue, epera jana duzue, nahi duzuen moduan, baina benetan... Eta antxoak espaitxu sartzen? Egaluzea, bentreska konserva bat... Edo bezala veganoentzako. Bai, veganoentzako. Bai. Hemen nahi duzuena. Zandakoa, laberanoa, honi berriro ere. Oliba olio txorrotala. On bat. Eta hau horrela bakarri baratxuri txikitu pixka batekin, zoragarri geratzen. Hori dauen entzaladerik onena. Ikusgarria. Hori mendreska apurtxo batekin, antxoakin. Bai. Bueno, hau. Listo? Hemen. Ospina lurrundu zaigo. Labera noa. Oso no. Eta eskerrak etorri naizela labera. Urrengo puntua erretakoa izango zen. Horreik bai udan, ondartzara joan dita hartu da koloria. Eko jara. Haundi bat patrikuzez. Eskerrik asko. Labantxo bat gero igual erdi mosteko? Baukatzu. Venga, nahi osuna. Baukatzu, ez, labana? Platera bai, zerbitzatzeko. Plater bat. Ena izerretzen ari, hau da, arpegi hau jartzen ari dana da. Eze begatik, Bueno, gaur ere, nik esaten nuen, gaur ez gara erreko, erreko gara gaur ere. Piper morroa batzuk, horrela jarriko izio, guazen, gara profesionala itera. Eta, nola ez, antxoa pare bat, honek emango, 3 euro danean, honek emango dio toke gazia, bizia bebai, eta, bueno, niri eskalibadan ere, eskalibadak, nik beti antxoa jartzen diot, eskalibadan, ez da, eramaten duen, nik behintzat jartzen diot. Olio txorrota da bat, eta listo, gure alberginia, tomate eta piper morroa ogitxi gorki antxoarekin prest. A ver, Vitali. Ia ba. Mostu da zuerditik. Guk, behin baino gehiagotan esan dugu truko hori, palmerak amak ematen zigunean, anaiari batek mostu iten zuen, eta besteak aukeratu. Nik hau aukeratukot? Bai. Gu normalean handien aukeratzen gendu, neko berritzaile ginen hortan. Ia ba. Hone frantzez noa, manjak duti, jainkoen jakia. Oso goxua, pistoa gustatzen bagatzue, hau, bai alai gustako batzu, egia da, nik topatzen dut dela horren saporia. Oso goxua benetan, kipula pila batekin, eta ontxe patatak disko erara. New Jerseyko errezeta famatua, antza diskoteka baten onduan saltzen zituzten leku batekua, ordu txikitan hor jendia, dantzain ostian joaten zan, gu txerriburgerrera da hola joaten garen bezala, eurak zaukien, disco fries. Eta honek itxen die, oso erraz, azkenian mostu itxen da patata, frijitu, beti bezala. Gero, aragi saltza batekin hasten die, da gaztakin, hori mikrobin labian sartuko golan urtzeko, eta listo. Da jatera. Bale. Hola xeria, eta hau, zer, holan, atzikaldian, zer, griseko musika daukegola jarrita, Bueno, betzak nahi hauena, ze gaur egun diskotekak bada, danetatik jartzen da biena, ez? Bada, holan, patxangakoak, bada, musika alternatibanak, ez? Diskoteka ezberdina, ez da genien eiz diskoteka salea, Nigo nartzen dute, naizela... Ez, betxo, Durangon bat egon zan, txorizoro, eta, bueno, hori egia da ezagutu genduela, txorizoron, Durangon dana izten zanean, txorizoro geratzen zan bakarrik, eta nahi eta nahi ez, etxera ez bazen duen jun nahi, txorizoro. Bueno, txorizoroan goien kale jote gine. Gero zegoen Cambridge. Cambridge ya zan... Cambridge era ya jote zan, Bilboko jendea etortzen zan, da. Izen horrekin, karo, ni gehiago identifikatzen naiz txorizoro horrekin, Cambridge-ekin. Oso sofistikatu izan. Oso, eta undia zan Cambridge. Ni uste behin sartu naizela eta ez zitzaidan gustatzen. Dane, gente sarra zeuden. Guk esaten dana sarrak baino ez da usorde Cambridge-en. Bakitzu algortan, basauela taberna bat, Googleen, gaztetan, divorcios deitzen ginen.
Zergatik? Ez que 35 urteko da 40 urteko jendia joeten sanara. Eta ointxe, nor joaten da divorziozera? Gu! Zue, claro, eskonduta, urrengo pausua, bai, hori da, geratzen dana. Bai, ero, urrezko jakitea, ero, dibortzio. Bueno, hau antza omen dator da, Kanadako errezeta baten moldaketa bat eromen da. Lehenago, Kanadako hori egon zan putain, gaina hor, arazo dauzkatela gaur egon ze uste dute Putinetik datorrela. Lehen egon nintzen informazioa putain pelikula patatetaz, eta, claro, jentea uste du, Putinen gustokoena direla, eta jenteak ez dituela eskatzen. Ez daukaz ikusirik. Eta han, egia da ezberdin ditzen dituztela, eta han sortu ziren, eta azkenean zen, patata frejitu batzuk, zeinik gero botatzen zeion bertako gazta fresko bat ataletan moztuta. New Jerseykoek ezberdina dena gazta urtua eramaten dutela, eta beti mozzarella izaten dela normalean, eta Kanadakoek daukatena da, gazta atalak ikusiten dira erdi urtuta beroarekin, pataten beroarekin, eta kainetik botatzen zaion saltza beroarekin, eta saltza azkenean da olako erabiltzen dute, rus bat egiten dute, hau da, gurina urtzen dute, irina bota, eta gero haragi salda bat, haragi salda hori loditu egiten da, eta hori patatei bota. Hori da. Nik, zen egin esatea, Bideli, zuek esan duzu, ordu txikitan guk saltxitxautua ditzen digu gure inguran, saltxitxautua dugu, saltxitxautuan, saltxitxa ogitartekoak, patatak egoten dira, saltza naspixen. Bai, saltza naspixen, eta asko jota, jentia botako dio, ketxupa, ziapea, maionesa, baina hau, neko, eskuak, gero trapuak emango zituzten garbitzuk, ikusten duzu, patata hor fregitua, saltza hor gainetik botata, esan dagoa, batzuk gazta urtuarekin, besteak gazta atalekin, jateko, bueno, garbia ez, baina, bueno, holako lizunkeriko oso bat, esan dezagun, ez? Eta, hau, hori, diskoteken munduarekin lotzen da hori, 70 da, 80 hamarkadan, hor sortutako zerbait, eta horri inguruan ibiltzen ziena, hau, energia hartzeko, da, gero, eta ligatzeko oso glamurosoa da. Eta kurtso bat tripa bai egonkortzeko, ez? Gero igual, jendiak asko eraten dagoenean, nahi da, holan, hidrato, tapoitxo bat behintzat, aukitzea da hori garrantzitsua da. Guk hau, eurak deitzen dabin gravia hartu dugu, zigorrak esan daben bezala, holako rush bat, gurina, irina, eta saldakin. Baina, etxean aukitzen bozu, txerrima saien holan saltza sobrau da, aragi bolena, holan saltza espainiarra deitzen dana, naiz eta frantzesa izan, eta espainiarra ez. Olako batekin be, izena aldatu behar diozu, hor patatak guateke erara. Espainia aldera egiten mazue, guateke, Espainian guateke egiten dira, holako zerbait zartzen diozue, eta edozein haragiren saltza sobratu zaizuela, patata fregitu batzue gainetik botata gazta pixa bat, hori txarra ziur ezin dagoela. Hori ezin dago. Gure lankide batean, maionesa bota baino lehenago, hori botako lioke, ziur. Ni egisa da, Belgika aldera joaten azela gehiago, eta patatak nik ketxupakin ez bape gustatzen gatolan aldamenean, ze badauz batzuk... Hori da, gainetik ez mesedez. Gainetik ez, nezen arrabeti lehen zan, gainetik bukatatzekoan da, nik ketxupa ez bape gustatzen, maonesa bai. Baina, alpada, aldamenean da ontsa taberneta eta zotzuelako katilua txikitxo batzuk, osagai txikitxak eta jarteko erabiltze dugunak horrek, hortan, da horzuk busti, da listo. Hortan, bai. Hor bestaldian oin diskoteka eta ipatu ditudula, Grace eta ipatu dugula, bat baino gehiago da goratzen danan, Bespan, ero Dayan Seian, ero lehenko Ran Roberrian diskotekak, hemen gure ingurune hondien diskoteka famatuetara horre, Belantzako gure txokoa, Bidaniako txalaparta, Azpeitiko gautxori, hor, handia hau zan, Euromar, ero zan, Madrid, Euromar diskoteka zarautzen 1000 pertsona sartzen ziren. Hori zan? Azte bururo 1000 pertsona. Hori hotela zan, da gero, diskoteka bera zan? Diskoteka zegoenan Euromar, eta, Euskaldunak dantzarekin eskeletoa, batzuk bazeugaten olako... Barrako dantza. Txak, hauza, postura, eta behiratu. Da, mokorra multxua. Eta burua, hola. Eta noizian beti onda, kuadria guztietan, egonda bat oso dantzaria, nirean nintzen. Euskal Herrian dantza holan gehiena da, eska, salto da golakotan, bai. Baina ja, Danian mokorra mugitzia. Eta burua mugitzia hori Euskaldu nahi baita. Ez, hori ez. Hori ja, txarto. Gudeak egu, ondo dantza, Euskal dantza. Bai,
Baina, bueno, eta hortan ere berritzea bada, behitu, Tapia eta Leturia, Santrokas eta Nabadiño egon ziren. Horrek ere berritu di, Oine, ataro dute honek zelan die, Mendillerriko Maruxak, drag taldeak, atora dago, Kompostela, Erromesa, mix berzioa, baina hori, autotuninakin, eta ni harritu ninoen ikustia Tapia eta Leturia bideoan, Alex sartu alduen bideoa, nola autotuninakin euren ahotsak alan moldatzen hau Arribatu nintzeneko zain neukan maruzina Arribatu nintzeneko zain neukan maruzina Hor, aldaketa asko dau, baina norek esango zotzan Erramun Martikoren nahi kantako saulan Peio Reparasekin, 2025an aurre kontzertuak da olako gaur egungo musika, ez, beraz? Bueno, musika aldartian hor, aldatzeko dau. Hala da ezigor, musika niri hau gustatzen gara, honek, sartaiak eitzen dagoena, asko nazur bilduko bestela urpegisa igual, errekot. Baina, honek 5 minutu geisha hau bidau, nik ez daukatolan zereginik, zehagura dela, emendik, agolan, gainetik botatia, gero gazta, eta gero mikrobin labara eramatia holan urtzeko. Urtzeko, bale. Bestela kanadiar era inalduzu urtu gabe, Bueno, baina nik egisa dut urtuta, horre pixka utziko dio. Bai, orduan, honek, kanpotik egisa da, ona dauzela, baina barrutiko ontxe sua jeitsi, eta utziko ditugu, putxo bat, su estitzen. Ze paso da? Ondo zauz? Zako itxura. Sus. Hemen da bilez. Plo, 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 plo. Eta hau nola jaten zuten? Nik ez dakit. Gero, itxatzingo zitzaien edalontzi eskura, horre itxatzita. Nik ez dakizela ingo zabien. Hore, lehen gaurko estimiko. Bai. Hone dien, patatak disko erara. Bai, bueno, guk diskoteka da dantzarik ez dugu egin. Ez. Bueno, hain dugu pixatu horrazieran, ez? Bueno, hau lan, 30 segundutan etxia dantza da. Hori dantzailea. Bai. Batzuk, bizitza guztian induten dantza baino gehiago. Bitxu. Nire, aititak ezagutu zauenian bikotia, jolta gazta, zan zotzan, eramate dutzazu herriko plazara dantzan? Beti galdezen berdina. Beste denbora batzuk. Itzik gabe. Urina, gazta, patata frikitsua, hau bada, bueno, gero bixamonik eurrengo egunean ez aukitzeko. Bai. Ze honek gero eraten zinun dana xurgatzen zauen, beraz nik uste horretako iten zabiela. Oso goxua. Bai. Erra dago, benetan, berua aukeran nik eta... Esto egiten. Gazta, saltza eta patata frikitsuak gaizkizin niak geratu inoiz ez. Oso goxua. Hau esan da, bi arrostirala, famatuen eguna. Bai. Idazle baten eskaria daukagu. Eta... Aldot spoilerrain. Bai, bota. Gozoa da. Nirea ez? Nirea gazia da. Bai? Bai. Hala, bihar arte. Agur.